Dios batez, alkarturi, sobana gatoz fauna, sobana gatoz fauna, emaiguzu zure argi, grazia maitasuna, entzunaren fauna, aldarean aurkitzen da, Kristaua laitasuna, Kristaua laitasuna, emaiguzu zure argi, grazia maitasuna, entzunaren fauna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santoaren izenean. Jauna zuekin. Zenide maiteok gaur elizan, San Joakin eta Santa Ana ospatzen ditugu. Maria doatxoaren gurasoak. Eta baitare egun honekin batera, Aiton Amonen zaindariak ditugu San Joakin eta Santa Ana. Beraz, gaurko Eukaristia honetan, geure parrokiko Aiton Amona guztiek oroituko ditugu. Hoy en esta celebración de Santa Ana y San Joaquín, padres de la Virgen María, celebramos también el ser abuelo y ser abuela de toda la parroquia, las personas que son abuelos y abuelas de todas las parroquias, porque son los patronos de los abuelos y de las abuelas. Pedimos al Señor que nos ayude en esa función, en ese ministerio también que es tan bonito y tan grande, el de ser abuelo y ser abuela. Jangoikoak lagundu gaitzala eginkizun honetan. Eta prestea dezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristia honetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jauna, geure arbazuen jainkoa, grazia berezi eman zenien Joakin eta Ana santuei, haien gandiko jaio baitzen zeure seme gizon eginaren ama. Emaguzu bien otoitzari esker, zeure herriari agindu zenion salbamena iristea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Zirakeen liburutik. Zirakeen liburutik. Egin dezagun gizon ospetsuen goraipamena, gure arbasoena, belaunez belaun. Gizon zintzoak izan ziren gure arbasoak, haien egintza onak ez dira ahaztu. Haien ondorengoengan irauten dute. Haien ondarea seme alabengana igaro da. Hauek zintzo gorde dituzte itunak, ondorengoek ere bai, beraiei esker. Haien ondorenak beti iraungo du, eta haien ospea ez da desagertuko. Haien gorpuak pakean daude, hilobiratuak, eta gizaldiz gizaldi bizirik dago haien izena.
Haien jakinduriaz mintzatuko dira nazioak, eta haien gorezpena aldarrikatuko du herri batzarrak. Jaunak esana. Jaunak Zion aukeratu du bere bizileku. Jaunak Zion aukeratu du bere bizileku. Jaunak zin egin dio Davidi, inoiz hautsiko ez duen hitza eman. Zure jatorriko bat ipiniko dut nire tronuan. Jaunak Zion aukeratu du bere bizileku. Bai, jaunak Zion aukeratu du, eta han bizi nahi izan du. Hau da nire azeden lekua betiko, hemen biziko naiz, gogoko baitut. Jaunak Zion aukeratu du bere bizileku. Han erneaziko dut Daviden indarra, kriselua piztuko diot, nik gantzuturiko erregeari. Haren etxaiak lotxaz ditut estaliko, haren buruan berriz koroak dir-dir egingo. Jaunak Zion aukeratu du bere bizileku. Aleluia, aleluia, aleluia. Jainkoak Israel noiz kontsolatuko zaizeuden, eta Espiritu Santua berekin zuten. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Bienaventurados vuestros ojos porque ven y vuestros oídos porque oyen. En verdad os digo que muchos profetas y justos desearon ver lo que veis y no lo vieron, y oír lo que oís y no lo oyeron. Jaunak esana? Santa Ana eta San Joaquin ospatzen dugu gaur elizan. Eta festa ederra da, Porque ospatzen ditugu San Joaquin eta Santa Ana Jesusen atxonamonak dira. Beraz, zein behaiek zian oso gertukoak, ezta? Bibliak, evangelioak ez digute esaten zenolako harremana zuen Jesus bere atxonamonakin edo alderantziz bere San Joaquin eta Santa Ana Jesusekin. Baino izengo balima zuten harreman ederra izengo zan, ezta? Gurasoei tokatzen zaie bere seme alabak ezitzea. Eta heziketa horren barruan momentu ederrak daude, baino askotan momentu zailak daude. Mugak jarri behar zaizkio seme alabai, eta hori da heziketa. Eta inork ezin du hori egin gurasoek ez balin badira. Gurasoen eginkizuna dalako. Beste gauzen artean, nola ez ba? Eta esan dezakegu zein da atxonamonen eginkizuna? Astero pagatxo bat ematea? Eskertuko dizute.
segurazki. Eta hori ematean, segurazki bezarkada eder bat jasoko dezuela, eta musu pila ere jasoko dituzuela. Baina hori ez da Atxonamonen eginkizun nagusiena. Atxonamonen eginkizunik nagusiena da testigantza. Testigantza. Eta esan dezakezute, hori gurasoek ere egin behar dute, noski baietz. Esan dut, gurasoek heziketa dutela buru bezala, eta beste gauza askore egin behar dituztela. Eta testigantza ere. Baina Atxonamonen eginkizun handiena da testigantza. Eta badago testigantza bat gurasoak ezin dutena eman. Eta orantxe azalduko dizuet. La función de los abuelos para con los nietos no es otra que dar testimonio. Testimonio de lo importante que es en la vida. Es verdad que los abuelos tienen una trayectoria de vida siempre mayor que la de los padres, porque viven más. Viven más o normalmente suelen vivir más. Y ese vivir más nos enseña la vida, nos enseña la experiencia de que sabemos qué es lo fundamental, o deberíamos de saber qué es lo fundamental. Y eso lo aprendemos de los abuelos. Y esto es muy claro, ¿no? A los jóvenes lo fundamental son las cosas materiales. Tener una buena moto, tener un buen coche, tener un buen trabajo, tener dinero para salir de fiesta, cosas materiales, ¿no? Con los padres ya empieza a tener valor otras cosas, como puede ser la familia, el bienestar de los míos. Pero con los abuelos se debería de dar una cosa más fundamental, aún más que el bienestar de los míos y que de la familia, ¿no? Es ser testimonio de una esperanza futura. Porque todo nieto ve a sus abuelos como que están muy mayores y que les queda poco de vida, porque los ven con mucha edad, ¿no? A esa diferencia, ¿no? Pero los abuelos son testimonios de esa esperanza de que, para transmitir a los nietos, de que después de la muerte no se termina, sino que sigue existiendo. Y que después de la muerte, el amor que tienen los abuelos para los nietos sigue existiendo también, en presencia de Jesucristo. Es verdad que transmitir esto a través de palabra es muy difícil. Por eso el testimonio tiene que ser de vida. De decirle, hijo, nieto, nieta, como se llamen, decirle, yo te voy a querer siempre. Y cuando me vaya, te seguiré queriendo, aunque tú no me veas. Y calar eso en el corazón del nieto es poner la semilla de la esperanza. No hay mayor regalo que un abuelo, que una abuela le puede dar a su nieto o a su nieta. Esa esperanza de que con la muerte no se termina la vida, sino que sigue. Pues hoy pedimos al Señor que en esta función tan bonita, tan importante de los abuelos, la tengamos siempre presente. Y que todos los nietos podamos ver a nuestros abuelos con esa función. Porque la transmisión de la fe, muchas veces, y yo soy el primero, no se hereda de los padres, sino de la vivencia que ven en los abuelos y en las abuelas. Y eso lo tenemos que tener claro.
porque los nietos para con los padres, y perdón, no, voy a ser un poco duro, pero no es mi intención, los nietos para con los padres ven una autoridad que les hace estar un poquito en defensa, según en qué edad, pero esa autoridad se cae cuando empiezan en relación con los abuelos, porque hay otra cosa, no son las personas que ponen las líneas rojas, sino son las personas que transmiten otra cosa. Y esa transmisión tiene que ser esa transmisión de una esperanza de vida futura. Anai arreba santuengatik eskerrak eman behar dizkiogu jangoikoari. Horrelakoenagan erakusten baitu espirituaren lana. Eliza bizi eta eskain ditzala espirituak gidaturik, Jesusen Paskuak hasi zuen mundu eta izaera berriko balioak. Eska dezaiegun jaunari. Ezkontza eta famili bizitzan kristau fedean testigu eta erakusle diren gizaseme eta emakumeak suma dezatela espirituaren laguntza, eginkizun horretan iraun dezaten. Eska dezaiegun jaunari. Gizarteko arlo ezberdinetan evangelioa oinarritzat harturik ari diren laikoen testigantzak iriki dezaizkiola ingurukoi barne belarriak Jesusen deia entzuteko. Eska dezaiegun jaunari. Bataioan Jesusekin elkartu garen guztiok, bera izan dezagula, santuen bezala, geure eredu nagusi bakarra. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau. Lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau sengo zaigu, betiko zorionaren hogi. Bedenkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau sengo zaigu, betiko zorionaren edari. Benideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, zeure esku zabaletik hartuta ekarri dizkizugun eskaintzak. Egizu misterio santu hobek, zeure graziaren indar eragileaz, santu egin daitezela oraingo geure bizitzan, eta gida gaitzatela betiko zorionera. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak amatea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti ere korri. Goretxia zara bai santuen batzarrean eta haien merezimenduak zaritzean zeure doainak dituzu zaritzen. Jarraibide ematen diguzu haien bizitzan eta haien batasunean laguntza haien bidez. Halakoen testigantza zindarturik azkeneraino zuzen joka dezagun zuk agindutako borrokan. Eta ekin batean iritsi simelduko ez den koroi ederra, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingero eta goi aingeroekin, eta santuen batzar guztiekin batean, etengabe kantatzen dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, diren guztiek jainko jauna, Osana, Osana, Señor,
Hosanna serugo yenetan. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque este es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez: Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, con el Papa Francisco, con nuestro Obispo Fernando y con todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Balbina, Serafina, Xabin, Lander, Ladislao, José Luis, Josefa, Félix, Eva, José Ramón, Félix eta Maritxu. Hildako guztiak ere, harritzazu zeura aurpegeren argitan. Errukizak izkigarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizaldu guztietan zure adizki izan diren santuekin. Haiek batean gortzitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etorpedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, ebai gozuga, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, markatzen diego neskero. Ez gaitzazu tentaldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei paka uzten dizuet, neure paka ematen. Begira zure lizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, ema jozu lizari pakea. Eman batasuna, errak bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin,
Emaiozue, alkarripakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, Arruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, emaiguzu, pakia. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa. Hona munduko pekatuak entzen duena, zorion txua jaunaren maira dituak. Baina ezazuz bat, eta zertuz. Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, zeure seme bakarra gizakien gandik jaiotzea nahi izan zenuen, gizon emakumeak misterio miragarri baten bidez, zugandik berriro jaioz zitezen. Seme alaben ogiaz aze gaituzunez gero, emaguzu bihotzonez, seme alabatzako espiritua, eta egin gaitzazu santu, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Oartxo bat, meza bukau hostien, Jesús gurtzeko aukera izango dugu. Después de la celebración de la Eucaristía tendremos momento de adoración al Señor. Jauna zuekin, eta bedein gazitzatela jangoiko alguzidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.
Asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun, bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.